Rio 2016ko Olinpiar Jokoek ibilbidearen erdi egin dute. Phelps, Ledecky, Josu, urrezko izkiez geratuko dira hien izenak idatzita. Gaur gauean jokatuko dituzte igeriketako azken probak eta arreta osoa atletismoko pistara zuzenduko da. Atzo banatu ziren aurreneko dominak, emakumezkoen 10.000 metroko proban. Estreinaldi zoragarria izan zen. Almaz Aiana etiopiarrak erakustaldi aparte eman baitzuen. Errekorra birrindu egin zuen, 14 segundotan. Egaka sartu zen helmugan. Pentsa, azken 5.000 metroetan egindako denbora, Olinpiar Jokoen historian 5.000 metroko proban lortutako errekorra baino azkarragoa izan zen. Trias Gebre euskalduna 29. izan zen proban. Momentuz 16 munduko errekorra utzi dira. Azkenetarikoa Erresuma Batuko pistako txirrindulari taldeak lortu du. Taldekako jasarpen proban. Erabakigarria izan zen Bradley Wiggins ingelesaren jarduna. Wigginsek 2012ko turre irabazi zuen, bai eta munduko txapelketako erlojupekoa 2014an. Baina errepidea utzi eta pistara bueltatuta, Erresuma Batuko olinpiar atleten artean domina gehien lortu dituen kirolaria da Wiggins. 5 urrezko domina eta platasko bat eta brontzesko 2 eskegi ditu lepotik. Ikusteko dago aurrerantzean zenbat errekor berri ezarriko dituzten Rion parte hartuko duten kirolariek. Ikusgarria izan behar du maila horretako probak bertatik bertara ikustea. Esperientzia hori ezagutu nahi izan dugu eta berriako 3 kazetarirekin izan gara. Atenasen, Pekinen eta Londresen izan ziren. Ziur bitxikeri asko dituztela kontatzeko. Lehendabizi prentsaren errepasoa egingo dugu. Eta bitxikeri ez hitz egiten hasita, Imanol Magrok Olinpiar Jokoetako produktu ofizialek zenbat balio duten erakutsiko digu. Igerilekuko albistekin zabalduko dugu gaur beste behin prentsaren errepasoa. Azken jardunaldian lehiatu zirenetatik, Katie Ledecky da titular gehien bete dituena. Washingtonekoak Rioko 4. urrea lortu zuen. 800 metro estiloko proban errekor berria ezarriz. Hala titulatu du esaterako The Washington Postek. Michael Phelpsi 100 metroko tximeleta estiloan urrezko domina kendu dio Joseph Schoelling Singapurreko igerilariak. Katinka Josu Hungariarra ere favorito zen 200 metroko bizkar estiloan, baina ziazko dominarekin konformatu behar izan du. Maia Diradok irabazi du proba, hau ere estatuatuarra. Pistako txirrindularitza ere izan dugu. Erresuma Batuko egunkariek oihartzun handia eman diote proba honi eta bereziki Bradley Wigginsen urreari taldekako proban. Olinpiar Jokoetan irabazitako 5. urrea du britainiarrak. 2 euskal txirrindulari ere aritu ziren pistan, Juan Peralta eta Tania Calvo. Peraltak ezin izan zuen aurrera egin 200 metroko proban, lortutako denborak ona bazirudien ere. Tania Calvo taldekako proban aritu zen eta 7. izan zen. Atletismoan 10.000 metroko emakumezkoen proba izan zen atzo, eta Almaz Aiana etiopiarra izan zen garaile. Gainera munduko errekora utzi zuen, 14 segundotan hobetuta. Trias Gebre donostiarrak 29. postuan amaitu zuen lasterketa. Eneko Izteieria kazetaria Gebrerekin izan zen proba amaituta, eta bere hitzak jaso ditu berriaren Olinpiar Jokoetako gehigarri berezian. Barria lagunok, moduz, gaur Olimpia Parkeko denda ofizialera etorri gara aurreko baten hemen pasa eta ikara herri garezti erututzu egonez, zuekin hori komentatzea egoki erutu zaigu. Hau edia eredu batzuk emango ditugu, baina, hasteko pentsa ez duzue Brasilen soldata batez bestekoa 450 diala. Eta hemen batez ere jende asko beratzen dula, baina ez dula erosten. Zergatik, hori esango dizue zergatik. Adibidez, ikusi ezakezu, eredutakoak motxila bada, motxila batek 230 real balio ditu, trukean 3,5, motxila batek bakarrik 65 euro balio ditu, eta ez da beste munduko ezer. Katili batek adibidez, €60 real balio ditu, eta €60 real dira 17 euro katilu batek.
oso garestia da. Beste kasua da, sudaderak ikusiko ditugu orain. Sudadera, fina, ez dauka beste mundu beste. Vai! Olha essa aqui que bonita! 220 real balio ditu, zati 3,5. Sudadera horrek 72 euro balio ditu. 3 eredu dira, beste asko badaude, baina, bakigu produktu ofiziala direla, baina, normala da hemen jendeak bakarrik beratu egiten du eta gutxi erosten dute, eta erosten dutenak gehienak atzerakoa dira. Hemen, kasildar batek ezin dut erosi. Olinpiar Jokoak jokatu ziren Atenasen, eta orduko horretan Andoni Urbistondo eta ni izan ginen berri emaileak. Gainera urte horretan, gu akreditazio hori gabe joan ginen, urte bete lehenago Guardia Zibilak itxi zuelako Euskaldunon egunkaria eta modu horretan eten zuen pixkat Euskaldunon egunkariak Atlantan eta Sydneyen egindako bidea. Hainbat euskal kirolari zeuden eta egiten genuen beraien jarraipena batik bat. Beraiekin guk ezin genuen sartu Olinpiar hirira, beraz aurretik kontaktuak egin genituen, telefonoz deitzen genien kanpotik, ateratzen ziren kanpora egia esan, alde hortatik oso horitzapen hona dut, kirolariak gurekin oso ondo portatu zirelako. Joaten ginen tokira, joaten ginelare, beti ateratzen ziren kanpoan, belako finalean domina irabazi zutenean Xabierrek eta goratzen naiz gonbidatu nindutela orduan barrura sari ematera eta han izan nintzen beraien lagunekin domina emate ekitaldian. Ditut oso horitzapen personal politiak ordukoak, han ezagutu nuen jendea ezagutu nelako, eta gero, profesionalki zer esanik ez, joatea Olinpiar Jokoetara dela mundu mailako ekitaldi bat, non elkartzen diren munduko kirolari honenak, non ezagutzen dituzu, ez dakit mundu guztiko prensa. Ez, gogoratzen dut adibidez, judoko zeuden, orduan lehiatzen ziren Uematsu anaiak, ezkerraldekoak, Bilboko ezkerraldekoak, eta egon nintzen judoko borroka batean Angoiz pasa, beraien borroka jarraitzen, eta koinzidioen Japoniako kazetari batekin, eta harrek esplikatu zidan pixkat, judoaren trekin mailuak, judoaren zer puntuatu behartzen, zer egiten zuen ondo, eta horrelako gauza, gero izan nuen, segitu nuen harremana izaten, orain galdu badut ere, eta pixkat horrelako gauza, beti abertzen zaituzte, eta nire kirol kazetaritzan egon nintzen urteetan, Reala Txapenduen Ligara joan zen bidei ez gain, da dudan oroitzapenik gogokoena, eta orokorrean ebaiz, ni orduan ere oso gaztean nintzen, eta joatea din horrekin Olinpiar Joko batzutara, beti da interesgarria, eta nik uste beti izango dela hor ondo gordetan ere oroitzapen onenen artean. Sortzean Pekinen jokatu ziren Olinpiar Jokok, eta Olimpia eta horieta Imanol Murua eta ni jun ginen, han egon ginen bi kazetari, eta aurreko ekitaldin Jon Ordoñez eta Uri Bizibili bezala, guk bai ez genituen akreditazioak eduki, eta orduan izin genuen proba asko eta ju, baina nola dela lortu genituen han sarrerak egosteko bai zaila zegoen, zati sarrera gehienak
aurretik agortu zeuden, sarrerekin kontu asko ontzien, denak rebentarako erabiliziela, eta bueno, nola lortu genitun sarre batzuk egostea eta bintzat lortu genitun proba batzuk ikustia. Euskal kirolarekin hitz egin nahi genunean, bai beraien proba jokatu aurretik eta ondoren, beti agertzen ziren prest gurekin hitz egiteko, bazekiten ginela, eta beraiengatik behintzat ez genuen inolako arazorik izan, eta beti azaldu ziren prest gurekin hitz egiteko, bai altzutenean edo gur nahi genunean, edo baina oso beraiekin behintzat oso ondo egon ginen. Geroan egotia esperientzia oso polita izan duzen, batetik ni behintzat nintzen behinez jun Txinara, enun ezagutzen, eta egia zen beste mundu bat, beste kultura bat, beste mundu bat, eta saltua oso handia zen. Problema bakarra izan duzen hizkuntza. Guk ez genekin txinoz, eta beraiek bai inglesez, guk nola inglesez hitzeteko, beraiek bai inglesez etzekiten asko. Eta orduan problemak izan genuen. Hizkuntzakin azkenen nola lortu genuen, lagundu han bizitzen zen jendiakin, paper baten apuntatzea hitz klabe batzu, tasiak eskatzeko, gauzak egosteko, gauzak eskatzeko, agur, kaixo, eta horako gauzak mesedez. Eta hor, kirol aldetik eta lan aldetik, Olinpiada horietan euskal kirolagik 5 domina irabazi zituzten, eskubaloian gizonezkotan Jon Belaustegik eta Iker Romerok irabazi zuten brontzesko domina, Leigo Laberriak bai brontzesko domina, eta gero pistan, eta gero belan Iker Martinez eta Xabi Fernandezek zilarrezko domina irabazi zuten. Aukera izan nuen hori 2012ko Olinpiar Jokoetan egoteko, eta esan zigutenetik ilusio handiarekin, horrelako aukera kiroletan lan eginda, gainera akreditazioarekin joateko aukera izan nuenik, urte askoren ondoren berriak lortu zuen akreditazio bat, bi joan ginen, bat akreditazioarekin eta bestea gabe, niri tokatu zitzaidan akreditazioarekin joatea, eta hasieratik ardura pixka batekin azkenean zeralako Euskal Herriaren, ez dakit, leiho txiki bat edo, Olinpiadetan dagoena, konturatzen zara antz daudela eta jendeak telebistan ikusten du eta bat eta beste, baino badukazula ardura hori, ezta? Jendea bai dagoela pendiente. Hasieratik pixka bat leku erraldoi batean sentitzen nintzen, baina ardura horrekin, euskal kirolarien jarraipena egitearena batez ere, eta gero konturatzerako ara iritsi, egokitzerako irekiera ekitaldia izan zen, han sartu ginen, hori bizi izatea, euskaldun bat ere bazenan eta horrekin elkarrezketatxo bat egin, batean Usain Bolten finala ikusten ari zara. Alde batetik da, kirolarekiko daukazun irrika, lotzen duzu lanarekin, azkenean lana handia delako, 24 orduz ez daudelako, kirole jardunez inguratuta. Eta esperientzia bezala ikaragarria gogoratzen naiz hona itzuli nintzanean, bat eta beste iztenean, fustuta nago. Izan da hainbesteko plazerra, hainbeste egun intentsitatea handiarekin. Eta gerora hasi nintzen pixka bat, horre egon naiz, eta bestean egon naiz, eta ez dakit, Eli Pinedok eta domina lortu zutenean, luztapenean, antxe nengoen, berekin elkarrezketa egin Ikurrinarekin azaldu zen, esan du Maialen Txorrautekin baita ere, momentuak eta momentua daude, onak eta txarra Maider Rundaren ere gogoratzen dut, baina Sugoi Uriarteren ere gogoratzen dut, domina galdu zuen epaileen erabaki batengatik, negarrez, txikituta zegoen, eta han geunden, berari elkarrezketa egin. Orduan, dira oso momentu politak, ni estadioetan eta pistetan eta leku guztietan sartuta ibili nintzen. Eta, jende ez ezaguna, Wimbledon tenisean bertatik bertara bizi izan nuen Del Potro eta Federeren arteko partidua, 5 ordukoa eta zakizen batekoa izan zen. Eta hango sentsazioa isiltasun hori, telebistan ikusten ditugu gauza asko, baina bertatik bertara bizitzean, zoragarria izan zen, eta indarra eman zidan gero hemen jarraitzeko, ni txirrindularitza kontuak egiten ditut normalean, eta Wigginsen garaipena bertatik bertara ikustea, errepideko proba ere bertatik bertara jarraitzea, eta indarra eman zidan gero, Euskal Herriko itzulia ere, oraindik indarra handiagoarekin bizitzeko, eta holaxe bizi izan nuen, gutxi gara, bera.
Gimnastika probak ere bukatu dira Rio 2016. Guztien gainetik izen bat nagusitu da, Simone Biles. Estatu Batuarrak utzi duen mezua gainera oso polita izan da. Ni ez naiz hurrengo Michael Phelps edo Usain Bolt izango, aurreneko Simone Biles baizik. Izan ere izar bakoitzak bere bidea egiten du. Aurten tamalez, kirolari handi batek utzi gaitu, Mohamed Alik. Oraintxe ikusiko dugu, berari buruzko erreportaje hau. Mohamed Ali eta Olinpiar Jokoak, elkarri kateatutako bi uztai. Olinpiar Jokoek abiatu zuten Aliren mitoa, eta Alik dizdira eman zien Olinpiar Jokoei. Erroma 1960, Atlanta 1986, Londres 2012. Erroman boxeolari, urrezko domina paparrean. Atlantan omen du, zuziria eskuineko eskuan, Parkinsonaren dardarazioa eskerrean, zuontzia pizten. Londresen irekiera ekitaldiko atretzo simboliko, zutik egoteko laguntzaren premian, Parkinsonak eta dinak makurrarazia. 12 urterekin bizikleta lapurtu zioten, eta lapurra jipoitzeko asmoz hasi zen boxeoan. Mendeku gozea azetzeko modua izatetik, obsesio izatera pasa zen boxeoa. Luisvilleko kaleetan ibiltzen zen, aireari ukabilkadak ematen. 18 urterekin irabazi egin zituen amateur txapelketa ia guztiak, eta 1960ko Erromako Olinpiar Jokotarako zelkatu zen. Alik orduan oraindik Cassius Clay zen, urrezko domina irabazi zuen Erroman, pisu erdi astunetan, 75 eta 81 kilo artekoetan. Alare, iaia dominarik gabe geratu zen. Ez borroka galtzear egon zelako, Olinpiar Jokoetara ez joatear egon zelako baizik. Zergaitik, hegazkinean bidaiatzeak izutzen zuelako. John Martin entrenatzaileak 3 ordu pasa zituen, Aliri sinestarazten ezin zuela Italiara itsasontzian joan. Eta ez zegoela trenbiderik Ameriketako Estatu Batuetatik Europara. Ali Olinpiar Jokoei uko egiteko prest zegoen, hegazkinean ez bidaiatzeagatik. Berak eta bere ingurukoek bazekiten boxeolari handia izango zela, Olinpiar Jokoekin edo Olinpiar Jokorik gabe. Azkenean ordea, hegazkinean sartu zen, babestuta, bidaia guztian jantzita eraman zuen, berak erositako paraxuta. Izan ere, reina zen Alik egan egiten zuen leku bakarra. Tximeleta baten gizan mugitu, erle baten gizan ziztatu. Esan ez laburbildu zuen bere estiloa, Sonny Listonen aurka pisu astunen munduko txapelketa jokatu aurretik, 1964an. Ali ezaguna egin zen Erromako hiri olinpiarrean, aurrena oso adeitsua zelako gainerako kirolariekin, Olinpiar hiriko alkate deitzen zioten, gero bere borrokatzeko estiloagatik eta urrezko dominagatik. Pietxikovski poloniarraren kontra irabazi zuen urrea. Lehenengo 2 borrokaldietan poloniarra izan zen nagusi, 3. Estatu Batuarrak jipoitu egin zuen, eta kaoa lortzear egon zen. And there's the bell ending the fight. Both fighters gave their all in a grueling 3 rounds of torrid fighting. The decision goes to Cassius Clay of the United States. Pietrkowski graciously congratulates him. And then Ziggy's cornermen also acknowledge Clay's masterful boxing exhibition. Ez zuen urrezko domina soinetik kendu 2 egunetan. Urrezko dominarekin lo egin zuen, gaizki, baina ez zitzaion sola. Olinpiar txapelduna nintzen. Alare domina, arrotasunaren simboloa, Ohio ibaira bota zuen etzera bueltatutakoan. Louisvilleko jatetxe batean ez zioten janaria zerbitzatu. Beltza zelako, eta amorroaren amorruz domina putxura bota zuen. Atlantako Olinpiar Jokoetan, 1986an beste bat eman zioten. Eta atzera bueltan mitoa hasi zen. Mitoa bai, baina zur eta haragizkoa, gertukoa eta konprometitua. Eta halaxe agertu zen Atlantako eta Londresko Olinpiar Jokoetan ere, ez zur haragizko mito, baina hauskor. Muhammad Ali.
Rioko sua piztu da. Alirera itzali da. Kaixo Berriazale, bigarren eguna txirrinduaz eta 100 kilometro baino ez ditut osatu. Euskal Herritarra izan da, lotzere sentitzen dut 180 kilometro txistua jotzen egiteko kapaz ez naizela ikusten. Martxa honetan, Göteborgen Riora joateko zain daukadan itsasontzia galtzeko arriskuan nago. Nire etxetik irten baino lehen zertxo bait entrenatu banintz freskoago nintzateko orain. Horrela, nire sikarioa atzean usterik ez du lortuko. Das darf doch nicht wahr sein. Ihr werdet euch an mich erinnern, das verspreche ich euch. Hain egoera fisiko tamalgarriarekin Euskal Herritar faltsu samarra sentitzen naiz. Triatloiak egiten dituzten agurez, eta tailerrean 12 ordu pasa, eta ondoren mendian 20 kilometro lasterka egiteko kapaz diren basapiztiz inguratuta egon, eta nik bizikleta hartzen dudanean 5 minuturo Coca-Cola bat hartzeko geratu behar dut. Lagunek esaten diate gai honek obsesionatu egiten dagoela. Herrietan, korrika eta bizikletan ari direnei, diedan gorrotoa ez dela normala. Behar bada, nik gauza bera egiteko dudan ezintasunak sortzen didan frustrazioa izango da guztia. Beno, banoa Göteborg galdera, ea orain arteko kalbarioa zertxo baita nintzen den. Aio Berriazale! Rioko Olinpiar Jokoen bigarren asteburuan sartu da lehiaketan. Tartean, Tania Calvo pistako txirrindularia eta Estela Navaskuez maratoilaria lehiatuko dira. Ander, espagetiak gustoko dituzu? Bai, tomatearekin eta txorizoakin hobeto gainera. Antza denez, Michael Phelps eta Ryan Lochte gerilariek ere gustora jaten dituzten, edo behintzat horrela ageri da argazki kurioso honetan. Lochtek berak Instagramera igotako argazkia da. 200 metro estilotako finala aurretik espageti platerkada handi bat jan zuten izotz bainuontzi batean atseden hartzen zuten bitartean. Lochte eta Phelps aurkariak dira, baina antza denez lagun onak ere. Beti izan da, ona dala pasta jatea kirolagin aurretik. Baina 25.000 irabazi baditu espagetia jaten, Ander, has gaitezen pasta jaten, A ver. Bueno,